Bilbo Zaharra Forunera. Urrek deitu du telefonoz, galduta dabilela Bilbon, eta aliatuko da, aliatzen danean. Bakizue, periferiakoak etortzen direnean erdigunera, olakoak gertatzen zaizkie. Atzo berba batzuk egin ditun jardunaldien tituloaren gainean, gaur, bigarren eguna, detaile batzuk gehiago kontatuko dizkizuet, jardunaldi hauek nola antolatu ditugun. Gu aspalditik genbiltzan iparraldeari buruz zerbait antolatu nahian, eta hortan nahi ginala, interneten bata eta bestia ikusten, halako batean topo ingendun Ur Apalategiren artikulo luze eta eder batekin, eta artikulu hortan Urrek hitz egiten du iparraldeko literaturaz eta iparraldeko kultur egoeraz, eta zehazki, eta guri interesatzen zitzaigun einean, Itxaro Bordari buruz hitz egiten esaten du, aipatzen du azken moikanoaren sindromea. Eta asko gustatu zitzaigun termino hori, azken moikanoaren sindromea, eta luze ibili ginen jardunaldiak antolatzekotan horren gainean, azken moikanoaren sindromea. Eta, baina, pentsatuko duzuenez, jardunaldiak antolatzerakoan batzutan gaia izaten da, beste batzutan gonbidatua izaten da, eta bien uztarketa horretatik ateratzen da azkenian ateratzen dana, ez? Eta orduan, ibili ginen gai horrekin, baina, gero Aingeru apuntatu zen, gero Koldo, eta orduan konturatu ginen gaia ez etorrela bat, ondo zegoen Ur Apalategik planteatzen zuanerako, baina kontutan hartuta Aingerurena eta atzoko Koldorena, eta pentsatu gendun izena aldatzea, bai gaurko jardunari, eta bai jardunaldi osoei, ez? Hau pentsatu gendun jardunaldientzat eta gaurko hitzaldiarentzat, erdigunea, periferia, iparra hegoa, bai? Kontutan hartuta Ur Apalategi eta Aingeru Epaltza diala gonbidatuak. Nik bezala zuek ere idea bat eukiko duzue gonbidatu ez, nik uste bietan daudela, erdigunean eta periferian, baina, pentsatzen, igual hobe izango dela, atera dut gauzatxo bat internetetik, bai Urrek bere buruari buruz zer esaten duan, eta bai Aingeruk bere buruari buruz zer esaten duan, eta hola argiago geldituko da danontzat. Ur ez datorroa hendik, orduan lasai ibili genke. Aingeruk entrevista batean kazetariak esaten dio, iruindar edo iruin semea peto-petoa zara, esaten dio kazetariak, eta berak esaten du, hiru laurden Lizarra tar, laurden bat Bilbotar, eta hala ere iruin semetzat jotzen dut neure burua. Aitzazena ere hemen sortu zen Zarazate pasealekuan. Iruñeko izkeran PTV bat naiz, de Pamplona de toda la vida. Gorenean gorena. Gainerako PTV gehienak ez bezala, ez nago harro hala ere. Hori dino Aingeruk bere burua, beraz,
dana dela, Iruña eta periferia, baina niretzat eta pentsatu zuentzat ere, Aingeruk idazten duenean erdiguneko idazlea da, dudari gabe. Eta Urrek bere buruaz esaten du, iparraldeko biztanle izan naiz beti. Ama bizkaitarra eta aita gipuzkoarra ditudan ezkero, eta gurasoen autuz, erdiguneko batuera etxekoa dudan ezkero, neurri batean erdiguneko idazle ikusten dut neure burua. Etxean batueraz mintzatu gara beti, gurasoen ideal politikoarekiko koherentziaz, nik uste. Bitarteko egoera batean aurkitzen naiz, eta erdi periferiko, erdiguneko sentitzen naiz. Edozein modutan, gaia hor dago, periferia, erdigunea, zer dan, eta besterik ez. Bakarrik, atzo koldokin bezala, gogoratuko dut, danok dakizuena, hau da, bai Aingeru eta bai Ur, hemen gaur hitz egingo dutela, iritzi emaile bezala, baina berez, fikzio gileak dira, bata zein besteak, fikzio gile bezala esate baterako lortu dute Euskadi saria, ezta? Sarrera honekin, besterik gabe, hasi da hila Aingeru, eta gero segur da. Zerbait eman hartzaion, edo... Ez, urreatu, bestik. Ongi eitzen espaldin baduzue, abixeto. Nik ez dakit erdi periferiko, erdi zera, erdigunekoa nahi zen, ni Bilbora etortzen ezenean, ni etxean. Hori niko sogarriak. Aztekota bat, mila esker, zera, zuei, ona etorritzaetelako, eta mila esker batez ere, Bilbozarra forumikoei, ona gombidatu nautelakoz, ez da lehenbiziko aldia, gaizki enuen eginen, duela, ez dakitzen bat urte edo, 10 urte, etorre bintzela, berriz ere gombidatu nautelakoz. Orduan, nik ez dakit alako, ez dakit oso teoriko egi edo hariko ezotena izen, urrengo ordu erdian edo zikaratu ordian, nabalik baduzuela urtuko dut orduan zuek, ez dakit behar badak gero eztabaidaren bat edo galdera bat edo etortzen bali badan ikutu gauza kontua aberastuko litzatekela alde horretatik orduan iparra egoa edo erdigunea, periferia kontu horri eitzerakoan lehenbizikoa edo burura etorri zedan lehenbiziko kontua da iparra egoa eta baita erdigunea periferia ere kontzeptu oso kontzeptu erratiboak direla badakigu iparra egoa puntu kardinalak azken batez konbentzioak direla eta ikusitzen nolako konbentzioak diren espainolentzat ez da, hau, el norte baita zera, komunitate autonomoa eta Nafarroa ere elkarrekin batzeko modu bat da esatea ese del norte baina euskaldun abertzale euskaltzalentzat hau hegoaldea da diferentea frantsesen dako ere sudoest dena parte bat bederen guretzat iparraldea da orduan ikusten dugu puntu kardinalek ere zerbaiten referentzian daudela beti iparra berez ez da deus ipar Alemania zerbait bada edo Italiako hegoaldea zerbait bada eta gauza bera gertatzen da erdigune periferia konzeptuekin adibidez konzeptu erlatibo bat da Euskal Herria errangen ezake ekonomiari edo ekonomian aldetik edo ongizatearen aldetik edo begiratuta Euskal Herria munduko erdigunean dagola errangen ezake
baina hizkuntza aldetik edo begiratuta, segurazki periferian gaude. Iparraldea, gure iparraldea, Euskal Herriko iparraldea, arranganezake Frantziako periferia geografikoan dagoela, Frantziako estatuko periferia geografikoan dagoela, eta segurazki berden ekonomian. Hegoaldea berriz, Espainiako estatuko periferia geografikoan dago, baina erdigune ekonomikoan. Eta badira gero periferiaren periferiak ere. Euskal Herrian inkesta bat eginez gero, hemen bertan, inkesta bat eginen bageno, nik uste denek asmatuko zenuketela, zein den Euskal Herriko erdigune politikoa, zein den Euskal Herriko erdigune ekonomikoa, eta zein den Euskal Herriko erdigune kulturala. Hemen galdetzen hasizkero, segurazki denak asmatuko genuke, eta gaina segurazki denak bat etorriko ginateke. Baina, adibidez, EAeko, Komunitate Autonomoko edo Nafarroko abertzale baten dako, iparraldea elitzateke ez da periferia ere izanen. Eta bertzekontu bat, bestelakotasun erabatekoa elitzateke iparraldea. Gero, erdigune periferia konzeptuei bagagozkie, ikusten dena da konzeptu dinamikoak direla. Ez direla konzeptu fosilduak baizik eta aldatzen dela momentu bakoitzean, momentu historiko bakoitzean, erdigunea eta periferia. Adibidez, ikuspegi politiko batetik, duela 8 urte arte, Euskal Herrian, bertze erdigune politiko bat edo zegoen errandezakegu, Nafarro bat zen, eta periferia bat zegoen. Lehenago bat zegoen periferia bat, eta periferia hori Mendebala zen. Eta duela 400 urte, hori irakurri du, bertze erdigune kultural bat zegoela. Eta erdigune kultural hori iparraldea zen, eta batez ere Lapurdi zen. Hori da, gure literaturaren urrezko aroan, edo deitu izan den hortan. Hala ere, behar da, nik uste trampa pixka bat ere badela, bai kasu batean eta bai bertzen. Ze erdigune izaera, erdigunea dela edo erdigunea izan zirela, gaur aitortzen diegu. Gaur, edo duela berrikitan, gure denbora garaikideetan, norbaitek, literaturaren ikertzaileek edo jakintxuek erabaki dute Lapurdi 17. eta 18. mendean euskal kulturaren erdigunea zela. Eta aldi berean, historiatzaile batzuek erabaki dute Nafarroa 12. mendean Euskal Herriko erdigune politikoa zela. Ze orduko lapurtarrek, orduko nafarrek bazuten erdigune izateko kontzientziarik. Eta erdigunean etzirenek, periferian zeudenek, bazekiten periferian zeudela. Eta bazekiten erdigune bat zegoela. Eta hori ez dakite ingarbi dagoen. Ez dakite, adibidez, pentsa dezaket, Lapurdin, 17. mendean, Donibane Loitzunen, adibidez, segurazki, pertsona batzuek, behar bada bai sentituko zirela erdigunean, beren Euskal Herriko erdigunean, eta batez ere referentzia izan da, Baxenafartar, Zuberotar, astakirten horiek, ezta? Jende basa hori, hor mendialdean dagoena, gurekin, gu bezain jende kultuarekin, eta idazten dakigunekin, eta sekulako prediku ederrak entzuten ditugunekin, zera Donibaneko elizan, eta gainera bertsoak eta egiten ditugu, eta jende horrekin, bai, zerikusia dugu, baina horiek periferikoak dira.
eta gu gara erdigunea. Baina Gipuzkoar bate dagokionez, Gipuzkoar batek nola ikusten zuen momentu horretan beraren gandik ikaragarri hurbil, hau da, bidasoa pasata loratzen ari zen mugimendu hori. Bera sentitzen zen periferiko, ikusten zituen hoiek erdigune, ez dago hain garbi. Nik uste dut lurralde bat edo jende multzo bat erdigunea edo periferia den erabakitzeko badira faktore ukigarriak, badira faktore zenbagarriak, badira faktore objektiboak, baina badira bertze faktore batzuk ukiezineak, zenbakaitzak eta subjektiboak direnak. Eta nire ikuspegi ametzat toki bat nekez izanen da erdigune, bertakoek edo bertakoak ez direnek, hau da, periferikoek, erdigune izaerarik aitortzen ez badiote. Eta aldiz, toki bat bene-benetan da periferikoa, bertakoek beren burua periferikotzat hartzen dutenean. Euskal kulturan gure erdigunea eta guri periferia faktore mordo baten ondorioa da. Hizkuntza, soziologia, geografia, hirigintza ere bai. Pentsa daiteke eta batzutan bada jendea hortan denbora erabiltzen duena, ez? Gure historia politikoa desberdina izan balitz, segurazki bertzelako erdigune bat eta bertzelako periferia bat izanen genuke. Baina nik uste dut horri bueltaka hortan denbora erabiltzea ez duela sobera merezi haienek aritzea. Orduan, euskal kulturan 19. mendearen bukaraz geroztik nik uste dut Gipuzkoa dela erdigunea nolabait. Horre baditu arrazoi begibistakoak, ez? Kokapen geografiko zentrala, hizkuntzaren dentsitatea, 19. mendearen bukaeran, Gipuzkoarren 80% baino gehiago euskaldunak ziren. Gero, Gipuzkerak prestigio marka zuen, Gipuzkoako mugetatik kanpora, hor, bertsolariak, apezak, batez ere, eta gero, badu, eta bat zuen, 19. mendearen bigarren partean, hiriburu euskalduna, eta bertan, burgesia euskaldun eta euskaltzale bat. Eta hori, etzen, gaineako hiriburuetan gertatzen. Iparraldeak ezen zuen, Gipuzkoarekin lehiatu. Iparraldeak bazuen alde, literatur, tradizio indartsua, bazituen irakurleak, euskal irakurleak, bazuen dentsitateare, eta hizkuntzak bazuen prestigioa, eta bazuen, segurazki, bizi publikoan, segurazki, bertzetokitan ez zuen presentzia. Bazuen gainera mugimendua. Adibidez, Loreiokoak iparraldekoaz makizuna dira, eta hegoaldera esportatu zirenak. Zazpiak bat kontzeptu hori iparraldean asmatua da, ez da hegoaldean asmatua. Baina, muga politikoak, kulturaren eta hizkuntzaren joan etorriak trabatzen zituen. Gaur egun trabatzen ditu eta orduan ere trabatzen zituen. Euskalkien arteko aldeak 19. mendean handitzen ari ziren, eta gainera hegoaldera etzen ailegatzen. Iparraldeko kulturprodukzioa hegoaldera etzen ailegatzen intelektual gutxi batzuen eskutara ezpazen. Gainera, iparraldeko euskal kulturan nik uste dut, aipatu dugu orain, Loreiokoak, baina orokorren ez du bere mugetatik ateratzeko bokazio hondirik izan. Eta gero iparraldean hiri bat falta izan zaie. 17. mendean izan zitekeen, Donibane Loitzune. Baina, 19. mendearen bukaeran, hor aurkitzen dugu euskara gutika kostaldetik urruntzen hasi dela, eta gainera hizkuntza nolabait ere baserrit hartzen ari dela. Eta burgesia euskaldunik jaia ez dago. Bizkaiak ere ezin Gipuzkoari itzale egin, bazuen alde, gauza importante bat, mugimendu politiko bat. Eta, hasieran Bizkairako baizik funtzionatu ez zuena, eta gutika Euskal Herri osorako.
Eta mugimendu politiko horren itzalpean batzuen hizkuntza eredua. Xavinismoa edo aranismoa. Baina badakigu hizkuntza eredu hori bera gertatu zitzaiola traba. Eta gainera hizkuntza eredu horrek itzalpean utzi zuela Bizkaian berean sortu ziren garai hortan bertzelako proposamenak. Dena dela, ekimenak jakina badira garai hartan, eta gainera ekimen horiek Bilbon sortzen dira. Baina Bilbo erdaldunagoa zen, Donostia baino, eta burgesia euskaldun baten faltan ere nik uste gauza nabarmena zela. Eta Bizkaian gertatzen zena, are gehiago gertatzen zen Nafarroan. Eta gainera Bizkaiko arrazoi berberengatik, baina areagotuak. Hau da, bada mugimendu kultural bat, kanpionismoaren inguruan, baina, gainera Nafarroan ez du mugimendu politikorik sortzen. Eragiten du mugimendu politikoan, baina berez ez du mugimendu politikorik sortzen. Ez du hizkuntza proposamenik egiten gainera. Kuriosu bada, baina kanpionek gehiena ardea zidatzen zuen, baina idatzi zuen, ustea zidatzen zuen apurra, gehien bat Gipuzkora zidatzen zuen. Nola baitere berak Gipuzkora bere ganatu zuen, nola baitere hizkera literario gisa. Eta gero Iruña, Bilbo baino are erdaldundu hau zen, nahiz eta hor mugimendu euskaltzale bat sortzen den Iruñan. Ogar zaitezte, mugimenduak benetan sortzen dienak beti hiriburuetan sortzen direla. Eta Araba, momentu horretan oraindik Araba zen periferia, zen periferiaren periferia euskal kulturarako. Ogar zaitezte kontu batez, euskal kultura zenbat eta periferikoagoa izan lurralde batean, are periferikoagoa da lurralde hori euskal kulturaren barnean. Ikusten duzu, ezta? Biak loturik daude. Euskal kultura Nafarroan oso periferikoa da, eta oso periferikoa zen 19. mendearen bukaeran. Eta hain zuzen ere, horregatik, besteak beste, da Nafarroa hain periferikoa euskal kulturaren barrenean. Eta iparraldeaz, nik uste gauza berarren daitekela. Bada den momentu interesgarria eta behar bada ongi estudiatu edo ez dena, baina segurazki hortaz urrek nik baino aixere gehiago daki. Momentu batean erdigune kulturala, euskal kulturaren erdigunea, erran dezagun, tokiz aldatu zen. Bada, urte batzutan, etzen Gipuzkoan izan, etzen Donostialdean izan. Eta hori zazen, 56ko gerlaren eta frankismoaren ondorioz. Euskal inteligentziaren zati handi bat, erbestera joan zen, argitaratzen azten da, edo Ameriketan, edo iparraldean, gertatu zen, hegoaldeko batzuek, iparraldeko euskera eta literatura ezagutu. Eta nolabaiteko bilura sortu zuela iparraldeko euskal literaturak hegoaldetik ara joandako euskal kulturbile edo idazleengan. Gainera hori indartu egin zen 60ko hamarkadan etari lotutako erbesteratuekin. Bertze kontu bada, noraino egin zuten bat hegoaldetik ara joandakoek eta iparralde bertakoek. Noraino bi korrente horiek, bata bertakoa eta bertzea hegoaldetik politika zela eta erbesteratu zirenek, noraino egin zuten bat, noraino sortu zuten alako batasun bat. Hori eztabaidatzeko alitzateke. Eta segurazki bada hemen nik baino gehiago dakina. Ukazina dena da elkarren eragina. Momentu horretan erbesteratu horiek ekartzen zituzten ideiak, ekartzen zituzten moldeak eta bar, segurazki eragin zuten iparraldeko euskal kultura, segurazki hori garbi dago, eragin zutela iparraldeko euskal kulturan eta alderantziz gertatu zela.
eta iparraldeko euskal kulturak nola ere bait kutsatu zitula hartzara, toki hartzara, iparraldera erbesteratutako hegoaldeko kulturgileak kutsatu zitula. Frankoren heriotzarekin dena aldatzen hasi zen. Erbestean zebiltzan jendeak eta proiektuak ere, nolabait ere, itzuli egin ziren, edo batzuk itzuli ez, batzuk zeigabe ez baitziren barraldean sortuak baitziren, baina hegoaldera joan ziren. Eta momentu horretatik aurrera ere gertatzen da instituzionalizazio politikoa komunitate autonomoan, horrek bere eragina du euskal kulturan, eragin handia gainera. Eta nolabait ere iparraldeak momentu horretan galdu zuen bere izaera estrategikoa. Eta gainera hori gertatu zen, ja lehenagotik hasia zen gainbera, iztun kopuruetan, euskararen presentzia sozialean, euskararen kultur produkzioan, hasia zen nola doala, baina momentu horretatik aurrera, nik uste dut 80ko hamarkadatik aurrera, gainbera hori biziagotzen, areagotzen indartu iten dela. Eta ailegatzen gara, 20. mendeko 80ko marka daitara, ez? Eta Euskal Herrian, ikusten du, badela erdigune politiko bat, eta hori komunitate autonomoa da, badagola periferia bat, Nafarroa, badagola are periferiagoa den zerbait, dela iparraldea, eta hori politikari dagokionez, eta kulturari dagokionez, badago erdigune bat, eta hori Gipuzkoa da, Donostialdea, beretzitik. Eta periferia bat gainerako guztia. Periferia, beti ere, periferia ez denak maila berean. Bizkaia periferia da, baina bertzak aixere periferikoagoak ez. Eta hori ala izan da, ni deskribatzen nahi, ni mesularia naiz, ez tiro egin mesulariari, ni zerbait deskribatzen ari naiz, eta guzti dut oso modu ez dakit objektiboan, hau da, nik ez dut uste, nik gauzak guzti dut ala gertatu zirela, ala gertatu direla, eta ez dela konspirazio bat izan, inun ere gauzak ala gertazitezen. Eta gainera, berbada, zuek ere galdetzen aldu zuen. Eta, erdigune bat izatea antxarrote da. Nik uste dut kultura guztietan badiela erdiguneak eta badiela periferiak. Espainiako gaztelaniazko kulturan garbi dago Madril erdigunea dela. Naiz eta bertze erdigune batzuk gaztelaniaz egiten den kulturak bertze erdigune batzuk izan. Mexiko hiria erdigune bat izan daiteke edo Buenos Aires ere. Bartzelona zerbait baldin bada da katalanez egiten den kulturaren erdigunea. Eta ni seguro nago momentu honetan, zera 2016ko azaroan, 15ean, zera zortziak eta 8 minutu gutxitan, momentu honetan, ni seguro nago, edo Gironan, edo Lleidan, edo Valentzian, norbait ari dela Bartzelonagatik gaizki erranka. Zera, kultura katalanan gertatzen den Bartzelona zentrismoagatik. Ni seguro nago. Nik uste dut marka txarragoa litzatekela, seinale okerragoa litzatekela erdigunerik ez egotea. Egotea baino. Oso seinale txarretzen litzateke euskal kulturak erdigunerik ez izatea. Nonbait ari badira, beharrik ari diren. Batez ere, bertze toki batzutan aritzen ez direnean. Eta gero bada bertze kontua. Nik uste dut, egia dela batzuetan, ez beti, kontzentrazioa lagungarriagoa dela sinergiak sortzen
barreiatzea, sakabanatzea baino. Hori ukatu gabe, nik ere uste dut konzentrazioak eragin zikiratzailea ere baduela periferikoetan, ez erdigunean. Bueno, igual finean ere zera luzera edo begiratuta segurazki erdigunean ere. Nik uste dut erdiguneak azken batez baliabideak eta jendea xurgatzen dizkiola zera periferiari. Erdiguneak bere ereduak bultzatzen ditu eta azkenean periferikoek ere bere ganatzen dituzte eredu horiek eta bereak baztertzen. Eta ez dakit pizkat fuertea ez ote den, baina ez da fuertea. Nik uste dut, baina niri bai oroiterazten didela batzutan, edo oroiterazik izan didela, egoera neokoloniala. Erdiguneak bere produktuak aixe kolokatzen ditu periferian, baina periferiak ez ditu bere produktuak hain aixe, hain errez kolokatzen erdigunean. Eta hori ez da kritika bat ere, hori egia da, hori deskripzio bat da. Ondorio zer gertatzen da? Periferian indarra galtzen dela, orokorrean, horregatik erdiguneari ere kalte egiten diola gehiagizko konzentrazioak, anistasuna galtzen baita, eta gero periferian gainera, eta beti periferia problematikoagoan, nik uste dut legitimotasuna galtzen dela. Legitimotasuna galtzen dela erdiguneko ereduak hartzen direnean. Jende batendako erdiguneko eredu horiek arrotzak dira. Bueno, hori guztia normaltasunez hartzen zen, ala ere, euskal kulturan. Inor etzen behiek eskatzen horregatik. Edo inork, bueno, jendeak, edo bazen jendea bai, aitortzen zuena bai, ala da. Baina ez zuen problematzat hartzen. Bueno, 80ko markadaren amaieran eta 80ko markadaren hasieran, bueno, gaia nolabait ere mahai gainean jarri zen. Eta mahai gainean jarri zen batez ere nik uste Bizkaian eta Nafarroan. Eta, bueno, zalapartan pixka bat ateratzen. Erdigunean, batzuk harritu ziren, batzuk baita mindu ere, eta harri nahi zen periferian ere batzuk ere mindu dizerela. Hori periferikoen kontuak. Eta baina egia da batzuk kontuan hartzen hasi zirela. Ikusten hasi zirela baita erdigunean ere, bai, hor arazo bat zegoela. Bueno, ordutik ona zer gertatu da 2016 ontaraino. Bueno, nik uste dut ordutik ona eta behar bada oker nabil, behar bada hobekio ikusten da duela 20 urte gertatu zena orain edo berrikitan oso berrikitan gertatu dena eta are gehiago orain gertatzen ari dena baino. Ez da erreza ematea diagnostiko bat orain momentu honetan gertatzen ari diren gauzekin. Hori politologoei ere gertatzen zaie. Orain batzuk erraten ari dira, ni banekien Trumpek irabaziko zuela. Duela 2 aste ez zenekien. Baina nik uste dut gaur egun Gipuzkoak, Donostialdeak euskal kulturan zuen edo makrozefalia hori, erabateko konzentrazio hori, gaur egun ez dela hain erabatekoa. Nik uste dut, betzat kanpotik ikusita, nik uste dut Bizkaia nabarmen indartu dela euskal kulturan, literaturan eta musikan bereziki. Eta gero nik uste dut gauza kontu ukaezina dela Arabak Arabak burua atera duela. Gaur egun, duela 80 urte Araba euskal kulturan etzen izen Odona Praiz eta
eta bat edo bat gehiago. Gaur egun, azten zara ikusten, Arabako idazleen zerrenda, Euskal idazleen zerrenda, Arabako Euskal musikarien zerrenda, eta Araba zerbait da. Eta hortan faktore pila bat izan dira. Nik ere, hastian, minutu batzuk, errandut nola erdiguneak baduen efektu zikiratzaile bat periferian. Baina batzutan zikiratzailea ez, baizik eta zirikatzailea. Batzuetan halako emulazio gogo bat ere sorraraz dezake periferian, guk ere bai, eta orduan ez dakit holako zerbait gertatu ote den, badakit hortze faktore honitz izan dira, politika instituzionala, kontu pila bat. Baina nik uste dut gaur egun ja ezin gaitezkela mintzatu erdigune, euskal kulturaren erdigunetzat ja ez da bakarrik Gipuzkoa. Ja segurazki erabil genezake euskal komunitate autonomo guzia dela euskal kulturaren erdigunea. Eta bizkaitarrak hain nago setzerat egonen, zera zuen txata etortzen denean, ahitu nahi nezueke. Baina kontu horrek badu bere diferentzua, badu bere txamponaren bestaldea, eta da ekialdea atzean galditu dela. Ekialdea batez ere pisu erlatiboa galdu du euskal kulturan. Segurazki zera beritako pisua ez, segurazki euskal kultura nik betzat Nafarroan ezagutzen dudana orain dela 30 urte baino gehiago da Nafarroan, baina zera pisu erlatiboari bagagozkion ikuste ekialdeak orokorrean pisua galdu duela. Eta honek arrazoi mordo bat, arrazoi historikoak, beti arrastatzen diren arrazoi historikoak izan daitezke, baina nik betzat, Nafarroan oso garbi ikusten dut, UPN-ren politikak areagotu duela zera euskal kulturaren izaera periferikoa Nafarroan. Eta horrek, nolabait ere, Nafarroaren izaera periferikoa areagotu duela euskal kultura bere osotasunean hartuta. Eta aldi berean, iparraldean, hortan, segurazki horrek zehatzago edo zuzenago, segurazki mintzatu bezaitzuen ni baino, nik ustot iparraldean, frantses estatuak, eta ez bakarrik frantses estatuak, nik ustot frantses bizimoduak, ekarritako beherantzko inertzia hori, ezin geldiarazi zibili direla, edo bili garela. Horren ondorio bat adibidez, eta berra da ez du importantziarik edo etzaio, baina netako badu. Euskara estandarra ez euskara batua. Euskara batua gauzala da, euskara estandarra. Lexiko batez ere espezializatuaren alorrean finkatzen ari dena, nik uste gero eta mendebaldarragoa dela. Eta mendebaldea hartuta eginon edo lizartzan azten dena. Eta gero eta gutxiago hartzen dela kontuan ekialdeko eta batez ere iparraldeko ondare lexiko, morfologiko, sintaktikoa euskara komun horretarako. Hori nik betzat oso fenomeno berri xamarra ez dakit, ni detektatzen hasi nintzen duela 10-15 bat urte eta areagotu inden fenomenoa. Eta llegatzen gara momentu hauetara. Zera, nik uste momentu interesgarri batean gaudela. Eta momentu interesgarri hori dator neurri batean bederan politikaren eskutik. Nafarroan zera aldaketa politiko bat gertatu da. Iparraldean herri elkargoa bideratzen ari dira eta batek eta besteak zer dakarten ikusteko dago.
Ni 56 urte ditut eta ipurdia lahaztua daukat. Eta miraririk espero izateko, ez. Ni badakit atzo gainera Koldo Izagirrek politiko guztien kontra bereak eta bat eta bota zitula, eta nire naiz orain Koldo Izagirre zestatzen hasiko ez da. Baina ez dakit, nik uste dut horrek zerbait ekarriko duela, eta ekartzekotan ona izanen dela edo orain da ona, baino gehiago. Ez dakit, nire gero eta posibilista banaiz. Nik uste dut ezkarela azken mohikanoak, oraindik ezkaudela hortan, ez hori bakizu nola erraten batek zera euskal modu jatorrean euskal mohikanoak izateari hori mendigatxarena egitea. Mendigatxa badakizuen mendigatxa izan zen erronkaridaz idatzi zuen azken idazlea. Eta orduan berak beti erabiltzen zuen batek eta gustatu zitzaidan. Hori, beti mendigatxarena egiten ari gara, ez beti azkenen azkenak. Idazle honek gaina berak bazuen zera hori, bera ohartzen zen, bere ondotik, bere atzetik, ez zetorrela inor. Eta gaina hortaz idatzi zuen. Eta azkuerekin eta trukatu zituen eskutitzetan. Nik uste dut oraindik ezkarrela mendigatxarena egiten ari. Nik uste dut hor leio batzuk irekitzen direla, ni normalan gaina oso eskorra naiz, eskor profesionala naiz. Gaur ez dut nahi eskorra, bihar euskal, baina gaur ez dut izan nahi. Eta nik uste dut iparraldean gertatzen ari den prozesu horren ondorioz, Nafarroan gertatzen ari denaren ondorioz, Nafarrokoak irauten duen. Hori ere, hori kontu bada, inork ez daki 2 urte terdiren buruan gertatu bideen hauteskundetan zer gertatu beden. Baina, demagun, dena pikutara ez dela joaten, horrek ekarriko duela berez, eta ekartzen ari dela berez, periferia, euskal kulturaren periferikotasun hori galtzea neurri batean Nafarroan edo iparraldean, edo gerta daiteke hori gertatzea, ez izatea hain periferikoa, nolabait ere erdigunea irabaztea. Eta horrek, azkenean nola errandudan, euskal kultura zenbat eta periferikoagoa izan lurralde batean, are periferikoagoa izanen dela beti, lurralde hori euskal herri edo euskal kultura osoan alderantziz formulatuta gertaliteke euskal kulturak erdiguneagoan egoteak Nafarroan eta iparraldean berez ekarri beharko lukela Nafarroa eta iparraldea euskal kulturaren erdiguneagoan egotea. Baina, esan bezala, ikusiko. Eskerrik asko. Gabon guztioi, eskerrik asko, Pedro, eta baita ere, Angeru. Ni ere nahiko teoriko ibiliko naizen beldurrarekin nator. Gaiak berak hartara bultzatzen du eta nola hasi erdigune eta periferiari buruzko hitzaldi edo gogoeta bat gaiaren erdigunetik ala gaiaren periferiatik. Periferiatik hasteko gogoa dut pixkanaka erdigune hurbiltzeko. Hemen gaur hitz egiteko gonbidapena jaso dudanean 3 enintziatu aurkitu ditut nire interbentzioa egituratzeko ipar orratz gisa antolatzaileek emanik ala ego orratza ote.
Alde batetik iparra, hegoa oposaketa, bestetik erdigunea, periferia oposaketa, eta azkenik jardunaldi hauen izenburu orokorra estereotipoetatik iesi. Hiru enuntziatu hauek bata bestearen ondoan jartzeak aurre ikuspegi bat marrazten du gaiaren inguruan. Aurre ikuspegi hori honakoa litzateke. Iparra periferia bat da, hegoa berriz erdigunea, eta iparraz eta hegoaz batak zein besteak daukaten iritzia estereotipoetan oinarritzen da. Beraz, eta hau interesgarria iruditzen zait gogoetaren abiapuntu gisa, hegoa izan ala iparra, erdigune izan ala periferia, beti bizi gaitu estereotipoak. Inor ez da libratzen estereotipo baten barruan harrapatuta sortzetik beretik. Eta kontsolamendu gisako bat dirudi konstatazio honek. Kontsolamendu unibertsal bat dela ere izan liteke. Giza eskubideen aldarrikapen unibertsalak dio gizaki guztiak sortzen direla oinarrizko askatasun eta eskubide berdinekin, eta guk esaldia luzatuko dugu esanez estereotipoen menpe ere sortzen direla denak, salbuespenik gabe. Estereotipoi dagokienez ez dago erdigunerik, ez periferiarik, berdintasuna baizik. Arnasten dugun airea denona den moduan, estereotipoak ere denonak dira. Gure ideien eta errepresentazioen airea osatzen dute. Besterik da jakitea estereotipoak nolakoak diren. Positiboak, ala negatiboak, norberak bere buruari emanak, ala kanpotik ezarriak. Besterik da, halaber, jakitea nola bizi ditugun estereotipoak. Alegia, bizi ditugun ala bizi gaituzten. Gure alde baliatzen dakigun, ala ezer egin ahal izan gabe esaten ditugu. Laburbiltzeko, kontua da jakitea estereotipoak dominazio egoera baten berme ote diren beti edo aitzitik askatze prozesu batean lagundu diezaguketen zapalduaren edo gutxituaren edo periferikoaren arma paradoxal bihurtuz. Eta iritsi gara azken bi galdera hauekin niretzat gaiaren erdigunea edo muina den horretara. Errepika dezadan galdera, kontua da jakitea estereotipoak dominazio egoera baten berme ote diren beti edo aitzitik askatze prozesu batean lagundu diezaguketen zapalduaren edo gutxituaren edo periferikoaren arma paradoxal bihurtuz. Eta susmatzen hasiko zineten moduan, estereotipoen defentsa bat bihurtuko da nire mintzaldia aurrerantzean. Lehen pausua izango da estereotipo bat naiz, beraz banaiz, edo Aresti parafraseatuz, ez naiz ezer ez bada nire estereotipoa. Estereotipo baten kaiolan preso bizitzea baino okerragorik bada mundu honetan, sinesta idazue, inork ez izatea zuri buruzko aurre iritzirik, ez onik ez txarrik, alegia ikusezina izatea estereotipoen erradarrean ez agertzea. Niri buruzko edo nire taldeari buruzko estereotiporik ezak ikusezin bihurtzen hau, animalia horno gabe, marmoka bat naiz, garden-gardena eta itxasko arronten justailu huts. Iparraldetik Bilbora etorri eta nire solaskideak ez banau iparraldeko gisa identifikatzen ere, ez dakielako zer den iparraldea, beti izango zait zaurigarriagoa, iparraldeko ohi buruzko estereotipo tentel bat entzutea baino. Identitate kolektiboa eta behar bada norbanakoarena ere, ez da existitzen estereotipifikaziotik kanpo. Besteen aurrean existitu ahal izateko, talde gisa ala norbanako gisa aurre errepresentazio baten, alegia estereotipo baten beharra dugu. Gure bizkarrezurra da estereotipoa. Ikusiko dugu gero zer mugimendu egitea lortzen dugun bizkarrezur horrekin. Egokitze gaitasuna aldakorra baita, norbanako batetik edo gizatalde batetik bestera. Batzuk lor dezakete bizkarrezur oker batekin mugimendu graziaz beteak egitea, eta beste batzuk ordea bizkarrezur artez batekin ere deseroso ibiliko dira beti. Zein den iparraldekon bizkarrezur estereotipikoa? Benito Lertxundiren Siberoa erromantizatua, Salvador Artzaiaren mitoa, Karrika mortuak arratsaldeko 7:00 aurrera, asteburu supermortuak,
jende hipermortua, laburbiltzeko girorik eza, kostalde frantsestua, BAB2 merkatalgunea, denok miresten dugun euskara lapurtar klasikoa, eta denok ulertu nahi genukeen Itxarogordaren prosa. Horno gutxiko bizkarrezur kaskar samarra, baina hobe horrekin astea bat ere ez astea baino. Hobe periferiko izatea, ezerrez izatea baino. Esaterako, ez dakito hartzen zareten, hegoaldea erabat desagertzen ari dela Frantziar hedabideen erradarretik. Gatazka armatua amaitu denetik, hegoaldea irudirik gabe, estereotipori gabe, geratu da frantsesen begietan. Eta etari loturiko guztia estereotipo baziren, onerako eta txarrerako, EAJ eta autonomia erkidegoko erakundeak ez dira existitu ere egiten. Ikusezina bihurtu da hegoaldea, Frantzian. Iparraldeak aldiz jarraitzen du presentzia bat izaten frantses hedabideetan, oso txipia eta murritza bada ere. Jende sano, baketsu eta epikureoen erreserbatzat daukate Euskal Herria, Baionako Xingarra eta Armigaz Naiatetik bizi dena, eta modazko turismo gune xika bihurtzen ari da berriro ere. Kalifornia berri izendatu dute, azken urteotan, eta Euskara neurri batean onartua da argazki horretan. Bourgeois jendeak Euskara aksesorio apaingarri gisa hartzen bide baitu. Revival neo-lotitar horren arrazoian, batetik islamismoak turista frantsesen mugimendu esparrua asko murriztu duela, bestetik hemengo gatazka armatuaren isiltzeak beldurrak heldu diela turista frantsesei, naiz promotore imobiliarioei gurera hurbiltzeko, eta azkenik klima aldaketak toki epel eta ez hain umel bihurtu berri duela gure herria. Esan dizuet nire sarreran denok daudela egoera berdinean estereotipoaren aurrean, unibertsala dela estereotipoen menpe bizitzea. Batzuek iarditxiko idazue ados, baina desberdintasun funtsezko bat dago periferikoaren eta erdigunekoaren artean. Izan ere, periferikoak estereotipoa jasoz ordaintzen du erdigunean bisible izateko eskubidea. Aldiz, erdiguneak ez du periferiaren beharrik existitzen dela ziurtatzeko. Ohar interesgarria, baina ez nago ados. Zergatik? Foucaultek zioen moduan, dominatua edo menpekoa botereak produzitzen badu, adibidez, estereotipifikazioaren bitartez, ez dugu antzi behar zertarako sortzen duen. Menpekoa sortzen badu, da menpekoa beharrezko zaiolako bere burua erdiguneko gisa produzitu ahal izateko. Periferiari gabe ez baita erdigunerik. Hortaz, erdigunearen estereotipoa, periferikoaren estereotipoa sortzen den une berean sortzen da. Bata bestearen irudi alderantzikatua baino ez baita. Hobeki ulertzeko, Espainiar inteligentziak dekretatzen du erdiaroaren amaieran Euskaldunak herri agrafoa garela, idazkerari gabean. Euskaldun agrafoen presentzia ezinbestekoa zaio bere burua herri kultutzat joa alizateko. Eta horra nola bi estereotipo aldi berean sortu diren elkarrekiko dependentzia osoa. Modu berean, zenbait mente beranduago, frantses iraultzaren garaian, paristar iraultzaileek Euskaldun katoliko fanatikoen estereotipoa eta beste zenbait periferikorena sortzen dute, beraien arrazionaltasunaren estereotipoa bermatu ahal izateko. Estereotipoak hortaz binaka joan ohi dira, erdigunea eta periferia ezin direlako existitu bata bestea gabe. Bigarren pausoa. Iparraren egoa, egoaren iparra. Noski, puntu batzuetan bat egiten dut, aingeruk esandakoarekin, gurutzatzen dira gure hitzaldiak. Desdramatizatu dezagun apur bat eztabaida. Nire aspaldiko yoga irakasle batek esandakoa datorkit burura. Yoga kurtsoetara hurbildu ginen lagun batzuk Bordelen ikasle ginela. Ta lehen aldia zenez, estereotipoaren iragazkitik begiratu genion irakasleari. Beldur ginen ezotezen izango iluminatu bat, tipo hura, guru moduko bat. Ezotezen izango yogarena aitzakia sekta New Age batera gu erakartzeko. Gure kezka
pixka bat konfiantza harturik tipoarekin adierazi denion lehen kurtsoetako baten amaiera. Eta irri eginez erantzun zigun, beti zara norbaiten niuentxa. Alegia, beti zara norbaiten edo zerbaiten periferia exotikoa. Erdigunea eta periferiaren arteko harremana panpina errusiarrak bezalakoa da. Periferia bakoitza bera baino periferikoagoa den zerbaiten erdigune da, eta erdigune bakoitza bera baino erdigunekoagoa den zerbaiten periferia da. Alegia, inorrez da libratzen inoiz periferiko sentitzetik edo inoiz erdiguneko sentitzetik. Denok sentitu izan ditugu biak, egoeraren arabera. Iparraldearen adibideari berriro heltzeko, zuek egotik iparraldea osotasun gisa ikusten duzue ziurrenik, nahiko homogeneoa. Alta, ezer ez da periferikoago iparraldeko kostaldetar batentzat, barnekaldeko bat baino. Ezer ez da periferikoago basenafartar batentzat, alegia barnekaldeko batentzat, siberotar bat baino. Ezer ez da periferikoago mauletar batentzat, larraineko basarribitar bat baino. Larrain bertan ere ziur nago auzo ezberdina artean batzuk besteak periferikotzat dauzkatela. Horren froga, dantzari bat ezagutzen dut, Baigorrikoa. Behin solasean ari ginela bere burua Baigorriko erdigunekotzat aurkeztu zuena. Serioski, esan ez bezala, haizu ni ez naiz horren periferikoa. Baigorrikoa izango naiz, baina downtownekoa, kasu. Horretarazten dizuet, une honetan Wikipediaren arabera 1600 biztanle dituela Baigorri. Beste adibide bat hartzeko askoz ere mikrosoziologikoagoa, nire alabaren kolegioan, Ziburuko Piarres Garzabal kolegioan, barne zatiketa eta hierarkizazio itzela dago ikasleen artean, alabaren bitartez dakit, informazioa zehatza da, iturri ziurra, eta hierarkizazio hori eta zatiketa hori lotua dagoela dirudi jatorri geografikoari. Neurri batean, noski, dena erlatibizatu behar da. Erdigunean daudenak, popularrenak, beraien hizkera amerikanizatua hartzeko, popularrenak benetako iparraldekoak dira, hots lapurtarrak, kasu hortan, baina kostaldekoak, ala kostaldetik hurbilekoak. Entrekosta deitzen zaio, kostaldetik hurbil dagoen barnekaldetxoari. Eta beraz, Donibane Azkaine eta Sarakoak dira, ez? Erdigunekoenak sentitzen direnak. Senpertarrak, senperekoak, barnekalderago dagoen ezerria, jada ez dira horren erdigunekotzat jotzen. Bestalde, biarriztarrak, leudeke, pixka bat bereziak hauek. Naiz eta lapurtarrak izan eta kostaldekoak ez direlako izaten oso euskaldunak hizkuntzaz eta jatorriz. Eta azkenik, benetan iparraldekoak ez diren endaiarrak, leudeke, biarriztarren maila periferiko bertsuan. Azken hauek euskaldunak hizkuntzaz, baina ez aski iparraldekoak erdigunean kokatzeko. Ez endaiar guziak, kontuz. Badaude iparraldekoak diren endaiar jatorrak edo odolgarrikoak, baina gehiengoa hegoaldetik datorren endaiarrek osatzen dute azpitalde horretan. Eta egiazko iparraldekoek, Donibane, Sara eta Azkaingoek bereziki, sasi iparraldetar horiek esketarrak deitzen dituzte. Baina, kizu ezarretik? Eske, esaten dutelako eta esketarrek beraien aldetik defendatzeko egiazko iparraldekoak deitzen dituzte anfetarrak. Beti ari delako anfet. Hori guztia esateko dena dela erlatiboa, ez? Aingeru berrepikatuz. Bereziki periferikotasuna eta erdigunekotasuna. Nondi begira edo zer gauza izan liteke periferiko edo erdiguneko. Esaterako, Hendaia Arturridoak, hegoaldeko gurasoak dituztenak, nahiz eta beraien txikitatik Hendaian bizi, periferikotzat jotzen dituzte Donibandar ikasleek, eta neurri batean hala sentitu araziko dituzte tarteka. Baina pentsa liteke hegoaldeko perspektiba ere hartzen dutela Hendaia Arturridoek etxera sartzen direnean edo eta gurasoekin Hondarribia aldera edo Donostira joaten direnean. Eta une horietan ziur nago kolegioko ikasle Donibandar edo Azkaindarrak periferikotzat dauzkatela.
azken asteotako polemika bat gogora dezagun, periferikotasuna, ala erdigunekotasun, sentimentuen erlatibotasuna are gehiago frogatzeko. Fernando Aramburu eta Ramon Saizar Vitoriaren arteko eztabaida famatua aipatu nahi dut. Zer esan nahi izan du Aramburuk adierazi duenean euskaraz idazten duten idazleak pribilegiatuak direla. Adierazi nahi izan du bera periferiko sentitzen dela hemen. Saizar Vitoriak erantzun dio hemen egiazko periferikoa euskaraz ari den idazlea dela. Eta nik uste biek dutela arrazoi. Periferikotasuna guztiz erlatiboa delako. Espainiar ikuspegitik Saizar Vitoria da duari gabe periferikoena. Baina hemengo euskal munduaren ikuspegitik Aramburu da periferikoa, zalantzari gabe, eta zorionez. Sentimentu hauen erlatibotasunaren azken adibide bat ere datorkit burura, mundu literariokoa hau ere. Iparraldeko adiskide idazle batekin hitz egitean ohartu naiz batetik hegoaldean gutxietsia sentitzen dela eta bestetik kontraesankorki hegoaldeko literatura ez daukala aski arrafinatutzat. Alegia berak ere gutxietsi egiten duela. Zergatik espainol eragina jasotzen omen duelako hemengo literaturak eta ez frantses eragina. Zeina denok dakitenez askoz maila hobekoa dela da, espainola baino. Hirugarren pausua. Estereotipoak hau biko ezpata. Lehenago esan bezala, estereotipoak gure buruari jar dizazkiokegu eta normalean positiboak izango dira, naiz eta ez beti, badakigu ere geure buruari min egiten, edo bestei jarriko dizkiegu askotan negatiboak, baina ez beti, badakigu ere bestean miresten. Zorionez. Normalean bestearekiko sentimentuak izan dadin erdiguneko ala periferiko gurekiko harremanean bikoitzak izaten dira. Beti gutxiesten da zerbait bestearengan eta beti miresten ere beste aspektu bat gutxienez. Bestea delako ni ez naizena eta ni ezin naizenez perfektua izan, beti osatu beharko nau nik ez daukadan bestearen alderdi batek. Ikus ditzagun, oraindik aipatu ez ditugunez, iparraldean hegoaldekoi buruz zabalduak dauden estereotipo zenbait. Ikusiko dugu onak eta txarrak daudela, edo beste modu batera esan da, onak eta txarrak direla aldi berean. Ez dakit nola itzali. Uste dut oraia ez duela silduko dela. Beraz, iparraldetik begiratuta, hegoaldean prepotentea da jendea, iparraldearekiko jakina, kolonizatzailea, zaratatsua, beti taldean dabil, ez daki bakarka mugitzen, adibide batzu baino ez dira. Zerrenda luza genezake. Ezaugarri estereotipatu hauetako bakoitzak ordea, naiz eta negatiboa iruditu edo desbalioztatzailea iruditu, miresmen gorde baten arrastua izan lezake potentzialki. Esaterako, prepotentea eta zaratatsua dela hegoaldeko jendea esaten duenean iparraldekoak, baliteke neurri batean sekretuki deitoratzea edo deitoratzen aritzea bere apaltasun propio gehiagizkoa, gutxiagotasun komplexua, hots. Edo beti taldean dabilela eta kolonizatzailea dela diolarik, enbidia dio apika hegoaldekoen antolakuntza gaitasunari, dinamismoari, ausardiari. Paradoxikoki, hegoaldea modu bortitzenean kritikatzen duenean, inspiratzen da gehien hegoaldeaz. Esaterako, iparretarrak mugimendu armatua hegoaldekoen prepotentzia kolonizatzailearen kritika batetik sortu zen, neurri batean, eta kritika horren fruitu izan zen, preseski, hegoaldeko eredua imitatzea iparraldeko eta bat sortuz. Hitzak hori esan nahi baitu, iparretarra da, iparraldeko etarrak. Modu berean, iparraldeko hainbat mugimendu sozial eta ekimen ekonomiko hegoaldeko antzeko mugimendu eta ekimenen imitazio sortuko dira, baina bitartean hegoaldea estigmatizatzeari utzi gabe. Erdigunea beti izaten baita periferiaren eredu paradoxal eta aitorgabea. Gehiagotasun eta gutxiagotasun konplexua beti elkarri besarkatuak datoz. Bata ez dator bestea gabe. Gehiagotasun konplexu bakoitzaren abia puntuan, gutxiagotasun konplexu bat dagoela esan genezake.
Horri psikologian konpentsazioa deitzen zaio. Hots, zu txiki edo gutxiago sentitzen zarenean, egoera horri mentalki buelta ematen diozu, handi edo gehiago zarela amestuz, irudikatuz. Haurrak, adibidez, txiki eta ahul sentitzen dira helduen menpe dagoen mundu honetan, eta horregaitik dituzte hain gogoko superheroiak, figura superboteretsu hauekin identifikatuz, mendeku imaginario bat hartzen dutelako helduekiko. 16. mendetik 18. mendera bitarteko euskal apologistek Espainiatik zetozen estereotipo gutxitzaile guztiekiko mendekua hartu zuten, gehiagotasun komplexu euskaldun bat sortuz, maila ideologikoan, tubalismoarekin, kantabrismoarekin, euskaldunen noblezia unibertsalaren mitoarekin. Horiek oro konpentsazio fenomenoak dira, gutxiagotasun komplexua gehiagotasun komplexu bihurtzera datozenak. Halaber, siberotar periferikoek buelta emanen diote periferikotasun gutxitzaile horri, dekretatuz zuberera dela egiazko euskara bakarra, eta beste euskaldun guztiak manesak garera. Hori esanez, gu beste guztiok bihurtzen gaituzte periferiko. Eta zergatik ez, defentsa mekanismo sanoa iruditzen zait. Laugarren eta azken pausua. Zer egin periferikotasuna hobeto bizitzeko. Periferikotasuna errealitate bat da, berriro ere bat egiten duten gerurekin. Datu ekonomiko, politiko, kulturalen bitartez neurtu daiteke, objektiboki, deskribatu daiteke. Baina errealitate erlatibo, fragmentatu eta komplexua aldi berean, ikusi dugunez. Beti garelako aldi berean zerbaiten periferia eta beste zerbaiten erdigune. Eta periferikotasuna ikusten dugu estereotipo batzuei lotuta ageri dela beti. Periferikotasun erreal eta neurgarri hori bestalde eta berriz ere bat eginez aldatuz doa, noski. Jendartea eta jendartearen egitura aldakorra delako zorionez, indar harremanak ez dira iraunkorrak. Inperio guztiak erori egiten dira bukaeran. Dominazio guztiei iristen zaia amaia. Une historiko honetan adibidez, iparraldea aldaketa sakonak ezagutzen ari da, erakundetze fase batean sartua da. Hegoaldeak duela 40 urte ezagutu zuenaren parekoa edo bederen antzekoa. Autonomia estatutu minimalista bat lortzen ari da, horrek dakartzan ondorio sozietal guztiekin. Euskara babes instituzional handiagoa jasotzen hasi da, bere onarpen soziala eta edapen eskolarra ere handituz doaz, zailtasunak zailtasun. Euskal funtzionario klase berri bat agertzen ari da, hasi da, bertako fiskalitate bat lortuko dela dirudi, populakuntza azten ari da, kanpoko jendearen etorrera masiboaren eraginez, urtean 4.000-5.000 jende berri dator Frantziatik. Ekonomia garatzen eta diversifikatzen ari da, laborantza 3.0 bertsio batera igarotzen ari da, 2.0 fasetik pasagabe, alegia monokultura fase industrialetik igaro badekasi, etapa kualitatibo batera igarotzen ari da, ekologikoa bihurtuz, banaketa sistema berri eta kooperatiboak asmatuz, eta aldaketa hau guztiek ez dute hegoaldearekiko periferikotasuna erabat aldatuko, disproportzio demografiko, geografiko eta ekonomikoa handiegia delako, jakina. Baina eragina izango dute aldaketa hauek epe ertainean batak besteaz duen errepresentazioa. Bitartean behar bada posible da errepresentazioen mailan, estereotipoen mailan, beraz, borrokatzea, periferikotasuna bizigarriago egiteko. Bakoitza saiatzen da jarri dizkioten estereotipoi aurre egiten edo probetxu ateratzen, estrategia identitarioak eratzen, estereotipoen eragina positibo bihurtzeko. Korsikarrek berriki eman digute ikasgai polita estereotipoak norberaren aldeko bihurtzeko gaitasunari dagokionean. Jakina denez, korsikarrek armazale eta bortitz fama dute. Etxe bakoitzean armak daudelako edo eta bendetaren kulturakoak direlako ustean zabalduak dira, eta funts bat izanen du, pentsatzen dut. Bada, a priori negatiboa den irudi hori, edo negatiboa izateko pentsatua dagoena erdigune frantsesetik begiratuta eta ekoiztuta, beraien gain hartu eta estereotipoa antzestu egin dute maisuki, berriki, komunikazio operazio ikusgarri bat antolatuz. Ez
dakit oneraino iritsi den berria. Islamismoaren mehatxua aitzakiatzat harturik, hedabide frantsesen aurrean enkaputzaturik azaldu dira korsikar batzuk, eta adierazi dute inork korsikarren pakea molestatzeko asmoa balut, alegia islamistek, prest daudela ordena ezartzeko armen bitartez. Islamofobia adierazten gisa hartu dute hedabide frantsesen baitek, korsikarren irudia zikintzeko, baina euskal ikuspegi batetik badakigu antzezpen horrek mezu eta hartzaile bikoitza dituela. Alegia, frantses estatuari zuzendutako mezu bat ere badela. Eta ez islamistei bakarrik. Frantses estatuari zuzenean zuzendu balitzaio mezua, halako antzezpena, errepresioa eta gaitzespen mediatiko zaratatsua eragingo zuten. Baina oso maltzurki, islamismoari zuzenduz, itxuraz, mezua, korsikarrek harri batez bitxorio dituzte. Batetik errepresioa ekiditea lortu dute, eta gaitzespen zaratatsu hori. Eta bestetik, frantziarren buruan sartu dute, eta hori zen beraien egiazko helburua, korsikarrek agintzen dutela, eta ez frantses estatua. Euskal idazleek, iparraldekoek hegoaldekoek Espainiarekiko, azken urteotan periferikotasunaren gaia nola landu duten begiratuz, estrategia espektro nahiko zabala deskubritzen dugu. Eta bukatuko dut adibide batzu emanez literaturari lotuak. Itxaro Borda batek, kasurako, korsikarren moduan jokatzen duela esan genetzake, iparraldeari buruzko estereotipoak asumituz eta antzestuz, edo gain antzestuz, esperpentoraino. Eunetik egun bask eleberrian, klitxe exotizatzaile guztiak modu hiperbolikoan asumitzen ditu, ardigaznarenarekin hasiz, absurdoraino eramanez estereotipoa, alegia bere absurdutasuna erakutsiz. Horra lehen modu bat estereotipoari gain hartzeko, humorearen bitartez. Antzeko zerbait ikus dezakegu periferikotasun homosexualari buruz Bordak berak egiten duen lan literarioan. Hor ere, parodiaraino eramaten du estereotipoa, zenbaitetan, periferiko egiten zaituen ezaugarriaz lotxatzeko ordez exhibituz, teatralizatuz, extravaganteki inposatuz taula gainean. Modu berean ari dela, begitatzen zait, Danele Sarri Ugarte bat ere, emakume identitate histerikoa exageratuki teatralizatzen duenean erraiak bezalako liburu batean. Beste estrategia mota batera pasatuz, Aurelian Kotxa batek aldiz septentrio liburu ahantziegian iparraldekotasun periferizatzaileari oposatuko dio ipartasun dei dezakegun kokapen imaginario berri eta alternatibo bat. Ipartasuna asumitu egiten du Bordak bezala, baina irudi berri bat asoziatuz ipartasun horri estereotipo zabaldutik urrunduz, irudi aristokratiko eta hotz samarra, septentrio hitzkultuak aditzera ematen duenez, emanez, goitik begiratzen balu bezala inoiz aipatzen ez den egoa, liburuan, horra beste estrategia bat, gehiagotasun irudia asoziatzea toki periferikoari, estereotipo gutxitzailea estaliz. Kirmen Uribe batek, berriz, Bilbao, New York, Bilbao, modu zinikoan berreskuratzen du erdigune espainolean onargarria izan litekeen estereotipo nazional euskaldunaren bertsio zahar bat, euskal estereotipo erromantikoa, geroztik agertutako estereotipo berriago eta negatiboa, euskal abertzale violentoarena, modu probetsugarrian ordezkatzeko. Hau ere antzezpen edo mozorrotze estrategiatzat jo dezakegu, naiz oso desberdina den, noski Bordak praktikatzen duenaren aldean. Azken adibide bat, eta hau ja ez da estrategia bat, hau beste zerbait da. Saizar Vitoriak ere bere ikuspegia eman digu arazo honi buruz. Guztiz originala gainera. Eta ez da proposamen bat, ez da estrategia ere. Egia esan konstatazio harrigarri eta deseroso bat baizik. Rosetiren obsesioa gogoangarrian erakusten digu ezin dela gauza handirik egin erdiguneak periferiari inposatzen dion estereotipoaren aurka. ¿Qué os pasa a los vascos? Galdera ezin da isildu ipuin horretan. Eta gauza handirik ezin liteke egin
erdiguneak, barkatu, ezin da isildu galdera hori, eta behin eta berriro errepikatuko da historioan zehar. Erdiguneari ezin zaio bere begirada aldarazi nahi ez badu. Baina, egia sakon eta perbertso bat eskaintzen digu eleberri horrek izaki periferikoari buruz. Juan Martín, protagonista, euskal protagonistaren jarrera, estereotipo euskaldun periferikoarekiko oso bikoitza baita, ambiguitate handikoa. Ulertzen dugu irakurriala, bizkanaka, modu histeriko nartzisista batean bizi duela bere periferikotasuna. Alegia, perbertsoki gozatu egiten duela, inposatzen zaion toki periferikoarekin eta toki horri asoziaturiko estereotipoarekin. Kurioski, historio horretan, Madrildar abokatuarekin egiten du lagutan, aitatu ezarren, harekin gozatzen du sexualki, eta ezinezkoa zaio euskal emakumearekin sexu harremanera iristea eta gozatzea. Zergatik, garrantzia ematen diolako kokapen periferiko horrek bere buruari. Bere euskaldun ego zauritua elikatzeko modu bat delako, modu neurotikoa, gaixoa, baina eraginkorra finean. Hobe existitzea, periferiko eta exotiko gisa bada ere, ez existitzea baino. Abia puntura itzuli naiz. Eta egia hori gogora ezten digu Juan Martín patetikoaren abentura miserableak. Estereotipoetatik iesi joan barberera iradokitzen zitzaigun, behar bada ekintza honen prospektoan, implizitoki, eta nik hauzitan jarri nahi izan dut sentimentu on batetik abiatzen den iradokizun hori, irrealista iruditzen zaidalako, ez dago ies egiterik estereotipoetatik, ez dagoelako identitate kolektiborik eta behar bada individualik ere ez estereotipoetatik kanpo. Hortaz, ies egitera gonbidatu ordez, gure aldeko estereotipo berriak sortzera gonbidatu nahi zintuzkete, edo existitzen diren estereotipoak gure alde manipulatzen ikasteko proposamena egingo nuke. Egarki ba, bukatu dute izleriek, norbaitek zehose badauka galdetzeko. Ez dakit oso ongi ulertu izudan galdera. Zera, hori... Bai, Gortziren, bai. Alkate uberikoa. Bai. Eta euskalduna. Bai. Oro batean euskaldun zarra. Bai. Zarreko lezaka. Bai. Bai, bueno, fenomeno hori bada, ez dakit, ondar karlista bat beti gelditu izan da gure mendialdean. Eta UPN-ek hainbat zinegotzi ditu, momentu honetan alkateren bat ere nik uste, eta hainbat zinegotzi ditu mendialdean, eta Gortzirin, ditu hainbat zinegotzi, baztanen are gehiago, eta toki batzutan, herri txiki batzutan, oraindik boto kopuruari dagokionez, indar nagusia da. Behintzala baienen, adibidez, Malerrekako herri jaia euskaldunena,
izan da, eta hor zera nagusi, gaina ez du nagusitasun hori inoiz ere galdu. Momentu honetan UPNek badu zera parlamentarien artean bat euskalduna, Aztandarra, eta lehengo unean zera, adibidez, Xaloa telebistako kamara batek komentatu zidan, eta gainera oso zera honetik ere, zeturri honetik gure semea baita. Elkarrizketa bat egin ziola joan zela UPNeko egoitzara, etzela inoiz izana, bezala nire ere izan. Eta egin ziola elkarrizketa bat Ultzamar neska nonbait pinpirin bati, hori gure semeak alarratziolako, neska polita zela. Eta euskara zeharkiten zuena, eta UPNekoa. Ez dakit, nik hori gehiago hartzen dut, beti karlismoa importante izan da Nafarroan, karlismo importante izan da Nafarroa mendialdean, eta bueno, segurazki etzaie kontrasanik sortzen, edo kontrasanak sortzen baldin bat zaizkie alako jendei, ez dakit, nik ere bertzelako kontrasan batzuk bat ditut, eta horiekin bizitzen zera ikasten dugu. Ez da, egia da, nik behintzat fenomeno, ez dakit residualtzat dudan, baina nik ez dut uste zenbait urteren buruan segurazki UPNek zinegotzi askorik izanen duen mendialdean. Zera, neskoa politori badago ere, eta horrek behar bada, karrera politikoa eginen badu ere, normalean gazteri herri haietako gazteek herri horietan guztietan aldaketa politiko bat izan da. Zu konparatzen baldin baituzu bozketak 79ko bozketak eta azkenak ikusiko duzu ez dutela deus ikustekorik. Orduan hor aldaketa generazional bat sortzen ari da. Baina, bada jendea, bada euskaldunik, eta hori ikusi izan dugu Gipuzkoan ere bai, berriki arte. Hori kontrasan gisa erabiltzen edo bizi ez duena. Bada, eta gaztiek prediku berezik eginen, alako jendei. Bai, nik ere ez nago erabat ulertu da nik galderaren zentzua. Indartsuago dagoela iparraldean. Indartsuago dagoela zenion zure ustez bertsolaritza iparraldean? Bai. Nire ustez gorteta azpaldi utzi batean emerezi horren gendean ere bertsolaritza zela importanteago elkarketa egitean egoaldean eta nire ustez izan zela proportzioan nire ustez bertsolaritza zela importanteago egoaldean iparraldean egoaldean baina. Orduan, mantendu da nola gala, nire ustez, emozioan, denbora, demagune, futbolean, direla, ezakitzen bat kide, klub batean, baina Brasilen gehiago, olakorik, ez? Posible alda, esatea, mantentzen bada euskara, bertsolaritza, parea, bertsolaritza eremuan, mantek esatea, demagun esaldi bezala. Periferiko keria ez dena, zikitzeria delako, periferiko tasuna definitzea baino. Definitzen da periferiko tasuna, eta definitzen periferiko keria. Hain zuzen, bertsolaritza aldetik, batetzen delako euskara, hain zuzen, eremu honetatik da. Ez dakite... Gulertu duzu. Bai. Kontua da, iparraldean ez dutela, baliabide batzuk hemen egualdean dugun kontua izan da eta euskara mantentzeko. Bai. Izango nukena da, iparraldean une honetan bertsolaritzak duen tokia
estrukturala, esan nuke, interesgarria eta garrantzitsua da, garbi dago literatura idatziak iparraldean baduela arazo bat. Sinpleki arazoa da jendearen alfabetizazio maila eta ohitura irakurtzeko euskaraz apala dela, eta orduan idatzizko literaturak zailtasun handiak ditu garatzeko, zabaltzeko, irakurria izateko, eta bertsolaritza badirudi azken urteotan ari dela toki bat hartzen, behar bada hutsune hori betetzera datorrena, eta nik esperantza dut pixkanaka bertsolaritzak lagunduko duela ere, behar bada iparraldeko gazteria zeharkako efektu gisa, behar bada irakur zaletzen, behar bada bertsolaritzatik lerratuko direla pixkanaka literatura idatzia irakurtzera, behar bada ameslaria naiz, baina bestela oso zaila ikusten dut une honetan literatura idatziaren tokia iparraldean gauzak dauden moduan. Pixka bat egoera soziolinguistikoaren zertzela da batzuk, baina adierazgarriak emateko familiako transmisioa eten da, desagertzen ari da, oso gutxi da gelditzen dena, baina erreleboa hartu du eskolako transmisioak, eta noski eskolako transmisioak dakar alde batetik euskararen zabaltze bat, eta zabaltze bat esan nahi dut euskara ari da ateratzen bere eremu naturaletik, eta ari da unkitzen jende mota bat ez duena zerikusirik euskal munduarekin, eta kanpotik bizitzera datozen jendeek ere portzentaia interesgarri batek erabakitzen du aurrak eskolatzea sail elebidunetan edo murgiltze sailetan, eta alde horretatik oso bilakaera positibotzat jo daiteke, baina horrek daukan alde negatiboa da, familia transmisioa eten denez, eskolaren bitartez egiten den transmisioa ez da perfektua, esan nahi dut, hizkuntzaren maila apaldu da. Euskaldun gehiago daude, jatorri ezberdinetakoagoak, baina dauden euskaldunek euskara pobreagoa egiten dute. Hori da gertatzen ari dena. Oraingoz, behar bada fase bat da, etapa bat, eta berriro ere egongo da modua sortzeko alako, sektore bat indartsuagoa edo maila altuagokoa. Baina momentu zegoera hori da, eta hori ulertzeko baita ere datu bat garrantzitsua da gogoan eukitzea, eta da murgiltze eredu esango duke euskaldunenean, hau da, sehaska ikastolen elkartearen abaroan edo ikasten duten ikasleen gan, zeren orain jakin berrazken urte hauetan murgiltze eredua, beraz hemen D eredua deituko genukeena, D eredua ari dela baita ere zabaltzen sehaskatik kanpo. Eskola publikoan ja esperimentatzen hasi dira, frantses estatua, beraz, hasia da esperimentatzen murgiltze eredua, eta eskola katolikoetan baita ere. Pixkanaka zabaldu joango da, ez dakit zenbateraino, baina oraingoz azten doa. Sehaska da noski orain arte sektore euskaldunena, eta berme hoberena ematen duena euskaldentzeari bagagozkio, baina sehaskan bertan ere kontuan eduki behar den gauza bada, sehaska azken 20 urte hauetan dela frantses estatuarekin kontratupean dagoen elkarte bat. Frantses estatuak ordaintzen ditu lehen eta bigarren mailako eta ama eskoletako irakasle batzuk, ez denak, titularrak direnak, zuzenean funtzionarioa dira, estatu frantsesak ordaintzen ditu, eta horrek eman dio sehaskari egonkortasun bat,
eta baita ere lasaitasun finantzero bat, esango nuke, erlatiboa, baina noski horrek prezio bat izan du. Eta prezioa da, kontratupean jarri denean estatu frantsesarekin, estatu frantsesak horren truke eskatu diola zehazkari kurrikuluma erabat kontrolpean edukitzea. Eta kurrikuluma ez da euskalduna, gaur egun zehazkar. Iparraldean ez dago euskal kurrikulumik, ez da existitzen, ez da zehazkan ere. Zehazkan aurrek ikasten dutena da Frantziako historia, hori dagolako programa, eta kitxo. Euskal historia adibidez apenas ikusten duten. Irakasleren bat oso motibatua delako, ezagutza dituelako eta indar bat egiten duelako berezia, baina aurrek frantses programak jarraitzen dituzte integralki. Eta hori noski, arazo handia da. Horra beraz, pixka bat gaurko panorama euskararena iparraldean. Beste galderarik? Jon. Maiko iruduntzako galdera bat. Anedota bat. Estereotipoak eta ikarri dituzte bat. Eta burrotu zarete arlote izatearen estereotipo hori. Egiten ere, erdaldun traketxa, euskaldun arlotea, eta hori oso estereotipo mingarri izan da euskaldun izango. Baina ara non, adibidea egurelako, lehioako gaiak iragantzeko, ezaten pertsonaiak dira, Arlote eta Maritxu Ermegate. Eta uste dut, Maritxurekin eta Arlote horrekin identifikatu dago dela lehiotarrak, euskaldunak eta erdaldunak, erdaldunak eta guztiak. Eta hortan galdera da, erredimitua dago Arlote? Estereotipo erredimitua da? Ziurrenik bai, pentsatzen dut, irudi hori horrela erabiltzeko gogoa balin badago esan nahi du, baietz? Nire zerregin zen hortan, Nik ala ikusten dut, ez da egit? Ez da egit, zenbaitik burutan gainera orain hobekio ikusia honen da zera euskara edo gaztelaniaz gaizkite hori izan liteke. Zera, gaur egun komentatu izan da, ez da? Gipuzkoako, ez dakit Bizkaian, baina Gipuzkoako herri batzutan aurrak ailegatzen omen dira 14 urterata eta gaztelania problematikoa egin dute. Ez dakit egia, enara ez den egia. Baina, batzutan gerta egiteke, baina hori telebista ordu batzuekin sendatzen den gaixotasuna da, orduan ez da oso kezkagarria. Niri grazia egiten dit, edo, ez dakit, herri tiki batera edo ibaten zarenean, baita Nafarroan ere gerta daiteke. Eta aur batekin edo topatzen zarenean, eta ohartzen zarenean, gaztelaniaz moldatzeko ez dela gauza aur tiki bat. Bere ala moldatuko da. Horrek ez du inolako problemarik. Hain zuzen ikustea, hori gaizki moldatzen duen hori zure nolabai, estereotipoa dela. Nik bizi izan dut. Eta ermeagarria zelako, txonen da erregatu ikustea zure zinari genian barra egiten, ez da? Horri buelta emate horri, jaietara nioen anoteren eta jaietako personai izatea, harrigarri zaitu. Hori Gasteizko zer da Zeledon, zera Lautadako zera baserritarra edo Lautadako nekazaria irira llegatzen dena, eta hori batean hartzen eta segurazki irri egin zioten. Hori hiriburu guztietan, eta hori ederkeak hiriburu bateko bana itzelakoz, irri egin izan zaie, Iruinean a los cuencos, joder, que cara cuenco tiene ese tío. Eta ale izan da. Eta zera batean llegatu, eta hemen Txorierriko jendea egin bezala edo ez dakit, edo Pagasarriko, basarritarrekin edo hartzen dago basarritarrekin bezala. Fenomeno bera da. Baina gero hartzen duzunean nolabait hori ikurtzat, zerbaiten ikurtzat,
zerbait diferente egiten ari zara. Eta nola baitere, baserritar, nekazari, euskeraz, erderaz gaizkin nintzatzen den hori, nola baitere goratzen ari zaren. Garbi dauna da, niri ikaragarri guztiak zaite estereotipoena, eta batez ere estereotipoak zure alde erabiltzearena. Nik uste dut, niri gaurrera, zuk baduzula insio bat. Egin beharko litzateke behar bada estereotipo zerrenda bat. Estereotipo zerrenda. Nik uste dut Bizkaian Bilbon ere estereotipo, badirela bilbotarraren estereotipoa. Bilbotarrek bere egin dute, nola baitere bere egin dute estereotipo hori. Eta erabiltzen dute, eta gaina erabiltzen dute etxeko marka gisa. Eta ze gertatzen. Olakoa gara. Eta ez dakit hori egia den. Baina batzuetan ikusten dut, nire lengusuak badituten. Eta batzuetan pentsatzen dut esageratu iten dutela. Esageratu dutela, hain zuzen ere, estereotipo hori, bere egiten, eta estereotipo horrekin bizitzen ikasi dutelako. Eta orduan, zerbait olakoa gara. Eta nik uste dut hori ona dela. Ez dakit, nik bentsat ideia horrekin bueltatuko naiz, eta hasi gonez bueltan ia pentsatzen zein diren gure estereotipoak eta nola erabilditzak egun gure alde. Hori nik uste horregatik misioa izan entzateke estereotipo detektatzea eta animatzea jendea. Ez, baina hau behar bada ez da txarra. Behar bada ez da txarra, edo behar bada honek badu buelta. Zoto idea terrigarria dela. Nik esan dituan totokenak baina zuzen. Vale, eskerrik asko eta bihar.